Eskerrik asko. Zeio. Mil esker. Zorio, nahi. Ba, bueno, eskerrak ematea argiari, ez? Sari hau guri eskaintzagatik, ore bat dela guretzat sari hau jasotzea eta gure, bueno, ilabete luze hauetan egindako lanari horrelako aitortza jasotzea. Baina, bueno, azpimarratzea sari hau ez dela bakarrik Aiaraldea komunikabidearena eta, bueno, Aiaraldeak intzen faktoria osatzen duen proiektuarena bakarrik, baizik eta, bueno, ba, eskualdearena eta, bueno, komunitate oso baten saria dela hau, ba, eskualdeak egindako lan guzti horri esker, ba, guk ez genukelako, ez, sari hau jasoko, Bolondresek egindako lan guzti horri esker, nola ez batu azetzeko langilek egindako borroka eredugarri hori gabe, ba, bueno, ba, sari hau ez litzatekela gure eskuetan egongo eta sari hau ere ba, eurena badela. Azkenean Aiaraldeko herritarrek eta bereziki Tubacexeko langileek jarri dutela eskualdea munduan, eta esker mila eurei, eta nola ez, ba, bueno, Aiaraldea kooperatiba osatzen duten bai voluntario, zein langile guztioi ere, ba, bueno, azpigetura hau emateagatik, eta bueno, mundura ateratzeko aukera hori eman digutelako. Bai, eta jarraituko dugula, oztopoz oztopo, ba, gure eskualdearen egunerokoa eta realitatea euskaraz eta euskaratik kontatzen, ez? Eta bueno, ba, gure txoko honetatik, ba, mundu osora ba, gure mezuak eta gure aldarriak zabaltzen.